Aurretik ezkurdiak aparta egiesa. Aurreko bi finala garaiontan hautsidie, gaur ikusiko du. Bolea luze, loratua, aztertu egin zaio, baina eraman. Jokoa merriz ere. Goitik berako hau, erra, jaso Altunak. Beste bolea bat oraingoa normalikoa, iritsi eta bildu. Ongi aurreratu da. Altuna, lautik. Karagarria hau ere. Hau ere, oso. Hartuta biak, Iritsi eginda, bildu. Ireki orain Altuna, jaso biak ler eginda. Jokin. Markatzen badu tanto. Markatu du, Iritsi eginda. Dena berea du, iritsi eginda Joseba eta jaso eta luze jarri Ormabikoa. Iritsi eta moztu. Orain arteko tantorik piloteatuena izan da.